Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu testuetatik hizkuntza aljebraikora nola pasatzen dugun. Demagun daukagula honelako testu bat. Malen eta Jon tortilla lehiaketa batera aurkeztu dira. Eta bakoitza jasoko ditu boto kopuru bat, ordu batzuetan. Adibidez, 11etan, Jonek Malenek jasotako botoen bikoitza jaso du. Beraz, Maleni deituko diogu Isa. Jaso dituen botoak dira Isa. Esaten badugu Jonek Malenek jasotako botoen bikoitza jaso duela, Jonek jaso ditu gehiago. Zenbat gehiago? Bikoitza. Bikoitza denez gogoratu jarri behar degula biderketa bat. Bikoitza, bi Isa. Malen Isa, orduan Jonek bi Isa. Guztira 11etan jaso dute biek Isa gehi bi Isa, 3 Isa boto. 11:30 Malenek 4 boto jaso ditu. Horrek zesan nahi du? 4 gehiago jaso dituela. 11etan zituenak baino 4 gehiago. Beraz, Isa baldin bada 11etan jaso dituenak, 11:30 jaso ditu Isa gehi 4. Esango bani genu 4 boto gutxiago jaso dituela, orduan jarriko genuke Isaken 4, baina kasu honetan 4 gehiago jaso ditu, beraz Isa gehi 4. Eta Jonek ez du botori jaso. Beraz, geldituko da 11etan zituen boto kopuru berdinekin. Hau da, 11etan bi Isa, 11:30 ere bi Isa. Beraz, 11:30 biek zenbat jaso dituzte guztira? Batzen badugu Isa gehi bi Isa, 3 Isa. Eta 4, bakarri daukagunez hemen gehi 4. 11:30 jaso dute biek batera 3 Isa gehi 4 boto. Segitzen dugu irakurtzen. 12etan Malenek eta Jonek 6 boto jaso du bakoitzak. Beraz, egin behar dugu 11:30 zutenak baino 6 gehiago bakoitzari. Beraz, Isa gehi 4 gehi 6 da Isa gehi 10. 12etan Malenek eta Jonek 12etan 6 gehiago 2 Isa gehi 6 12etan. Zenbat boto guztira? Ordu horretan? Isa gehi bi Isa, 3 Isa, eta 10 gehi 6, 16. 3 Isa gehi 16 pertsonek eman dute botoa. Segitzen dugu irakurtzen, 12:30 Malenek 11:30 zeuskan botoen bikoitza du. Beraz, 12:30 Malenek 11:30 zituen botoen bikoitza. Beraz, adierazpen algebraiko hau bider bi jarriko dugu hemen. Beraz, aurretik jarriko dugu bi zenbakia, bider Isa gehi 4. Eta 12:30 Malen eta Jon berdinduta daude botoetan. Beraz, Joni jarri behar diogu Malenen adierazpen algebraiko berdina 12:30. Hau da, bi bider Isa gehi 4. Guztira zenbat boto emaile egon dira, edo pertsona eman dute boto? Bi bider Isa, bi Isa, gehi bi bider Isa dela bi Isa gehi bi Isa, 4 Isa. Eta bi bider 4 da 8, eta bi bider 4 da 8. 8 gehi 8, beraz gehi 16. 4 Isa gehi 16 eman dute botoa. Ordu batean, Jonek 11etan zeuzkanak baino 3 aldiz gehiago du. 11etan Jonek zeuzkan bi Isa boto. 3 aldiz gehiago, esan nahi du, bider 3 egitea bi Isa. Bi Isa bider 3, Jonek ordu batean zeuzkan 6 Isa boto. Eta ordu batean Malenek 11etan zituen baino 16 gehiago ditu. 11etan zituen Isa, beraz, ordu batean Isa gehi 16, 16 gehiago. Guztira zenbat boto emaile egon dira? Ordu batean, Isa gehi 6 Isa, 7 Isa, eta 16 bakarri daukagunez, gehi 16.
Orain, esaten dugu 11etan Jonek 4 boto zituela. 11etan Jonek zituen 4 boto. Beraz, 2 isa izango da berdin 4. Eta hortik aterako dugu isaren balioa. Isa da 4 zati 2. Beraz, ordu batean jakin nahi badugu Malenek eta Jonek bakoitzak zenbat boto izan dituen, bakarrik egin behar duguna da ordezkatu isaren ordez ordu batean 2 balioa atera duguna hemen. Beraz, isa gehi 16 berdin. 2 gehi 16 ordezkatu dugu isaren ordez 2 eta Malenek ordu batean jaso ditu 18 boto. Jonek aldiz ordu batean zeuzkan 6 isa boto, 6 bider 2, 12 boto jaso ditu. Boto emaileak guztira zenbat izan dira bukaeran ordu batean? 7 isa gehi 16, beraz isaren ordez ordezkatzen dugu 2, 7 bider 2 gehi 16, 7 bider 2 da 14, gehi 16, 30 boto emaile egon dira ordu batean edo bukaeran. Beraz, Malenek irabazi du tortilla lehiaketa 18 boto jaso dituelako eta Jonek 12. Beste adibide honetan, egiten dugu inkesta bat, legatza edo txuleta nahiago dugun. 10etan, legatzak txuletaren botoen erdiak ditu. Hau da, txuletak izango ditu boto gehiago, 10etan. Hain zuzen ere, baldin bada erdia legatzena, txuleta jaso ditu legatzaren bikoitza. Hau da, legatza jaso du isa, deituko dugu isa, eta txuletak 2 isa. Baliokidea esatea da legatzak txuletaren botoen erdiak jaso dituela eta horrela jartzea. Legatza isa eta txuletak 2 isa. Hemen argi dago legatza jaso duela txuleten erdia. Beraz, guztira legatzak eta txuletak 10etan jaso dute isa, gehi 2 isa, 3 isa boto. 11etan txuletak legatzak baino 6 boto gehiago ditu. Hau da, txuletak legatzak baino 6 gehiago. Hau da, legatzak 11etan segitzen du izaten isa, zergatik legatzak ez duelako botori jaso 11etan. Eta txuletak 6 gehiago, legatzak baino 6 gehiago. Hau da, isa gehi 6 boto. Beraz, guztira 11etan botoa hemen dute isa gehi isa, 2 isa eta plus 6. Hau da, 2 isa plus 6 pertsonek eman dute botoa. Segitzen dugu irakurtzen, 12etan txuletak 10etan zituen adina boto jaso ditu. Hau da, txuletak 10etan jaso ditu 2 isa boto. Eta 12etan txuletak 10etan zituen adina boto jaso ditu. Beraz, 11 jasituen isa gehi 6 eta 10etan 2 isa, beraz jaso ditu 2 isa boto gehiago. Hau da, isa gehi 6 gehi 2 isa izango da isa gehi isa 3 isa eta plus 6. Txuletak 12etan jaso ditu 3 isa gehi 6 boto. Eta 12etan ere legatzak 10etan zituen botoak baino 10 gehiago jaso ditu. 10etan zituen isa, beraz jaso ditu 10 gehiago 12etan. Hau da, isa gehi 10 gehiago. Beraz, 11etan bazituen isa, jaso ditu gero isa gehi 10. Beraz, isa gehi 10 izango da 2 isa gehi 10 jaso ditu legatzak 12etan. Guztira zenbat jaso dute legatzak eta txuletak 12etan edo bukaeran? 2 isa hemen gehi 3 isa, 5 isa eta 10 gehi 6 gehi 16. Guztira 5 isa gehi 16 boto. Eta orain esaten dugu, 12etan 36 lagunek bozkatu dutela. Hau da, aterako dugu isaren balioa hemendikan.
bost isa gehi amasei baldin bada hogeita amasei, ba, amasei hau pasako dugu bestaldera kentzen, hemen batzen dago, beraz bestaldera kentzen, hogeita amasei, ken amasei da hogei, bost isa berdin hogei. Beraz, bost biderkatzen hemen, bestaldera zatitzen, isa berdin hogei zati bost, isa berdin lau. Beraz, legatzak, 12an, jaso ditu, bi isa gehi 10 boto. Ordezkatzen badegu lau, bi bider lau da 8, gehi 10, 18 boto jaso ditu legatzak bukaeran. Eta txuletak 12an jaso ditu 3 isa gehi 6 boto. Ordezkatzen badegu lau balioa, isa berdin lau, 3 bider lau 12, gehi 6, 18 boto. Beraz, boto berdina daukate legatza eta txuletak. Inork ez du irabazi. Beraz, berdinketa egonda. Txuleta eta legatzaren artean. Bale? Ba, hau da, testuetatik hizkuntza aljebroikora nola pasa, horri buruz jakin behar dezutena.